Gaur Errigorakoak San Fermin ikastolara hurbildu gara, ikasleekin batera saskibeltzak osatzeko, kanpaina honetan eskaintzen ditugun saskibeltzak eskaintzeko. Eta hemendik mezua luzatu nahi diegu Euskal Herritarrei, kanpaina honekin bat egiteko, gaur hemen osatzen gabiltzan saskibeltzak, baina bai Abilitasen eskaini osatu genituen kutxa berdeak eta gure eskaintzan dauden saskigorriak ere eskatzeko, Agersonaldean dauden eragileei bultzada bat emateko, ez? AEK ikastola sortzen eta gerraldiarekin lan egiten dugu kanpaina honetan, eta haiek aurrera jarraitzeko eta bultzada ekonomiko bat jasotzen dabe kanpaina honen bitartez, izan ere saski enpresiaren 25% haiei bideratzen diogu, ez? Orduan animatu, eskaerak egiteko, azken egunetan gaude, ostegunean bukatuko da kanpaina, gure webgunean sartu, errigora.eus, eta Euskal Herrian zehar zabalduta dauden gune ezberdinetan eskaera egiteko, ez? Auzolan erraldoi honetan parte hartu eta animatu. Errigorak 3 ardatz nagusi ditu, euskera, elikadura burujabetza eta auzolana, ez? Eta 3 faktore horiekin nahi duena da Nafarroa hegoalde eta erdialdeko euskalgintza hobetu, baita ere lehenengo sektoreari bultzada bat emon, ez? Eta hori da apur bat gure berezitasuna. Eta guzti hori egiten dugu auzolanean. Gaur ditugu ikasleak kutxak osatzen, baina herriz herri 100 bolondrez ditugu kanpaina zabaltzen, kartela jartzen, eskuorria jasotzen, webgunean eskaerak erregistratzen, eta Errigora zer dan aurkezten nahien auzokideei, eta auzolana da gure tresna nagusia.